Baina hasiz, etorriko jaku Sagurtza eta Intxane Lazkano. Beraien proposamena honakoa da, komunitate bat egituratzeko hizkuntza, elkar lagun, ote, ete, gehi omen, hurbila, euskara irakaslegoan aritutakoa, horre ikertzen dute hizkuntzen hintzetan eta bar, eta argitarpenak dituzte euskaren jatorriko birtzarretan edo iberiari jardunaldietan. Beraz, zuen txantu. Egunon denori. Komunikazioan, hitz egiterakoan oso garrantzitsua da aurrean daukagun berbalagunari zuzendutako diskurtsoa egokia izatea. Eta modu honean adieraztea. Denodakigu gure baitan sentitzen dugulako zer nolako eragina izaten duen gauzak modu batean edo bestean jasotzea. Beraz, gure erantzuna ere horren araberakoa izango da. Guzti hau norberaren erabaki bati lotuta dago. Guk hitz egiterakoan hartzen dugun erabakiari hain zuzen ere. Hortaz aparte, hizkuntzek beren egituran, euren sakoneko filosofian leirek esan daben moduan, badaramatzate oinarrizko mezuak iltzaturik. Hizkuntza bakoitzaren historian zehar garatutako kultura eta jakintzak sortutako mezuak, jakina. Beren barnetan txertatutakoak eta ondorioz euren hizlarien izaeran eragina izaten dutenak. Orduan, hau janetorriko bidaia izango litzateke, ze gure pentsakerak, gure kosmo ikuskerak, geure hizkuntza osatu eta garatu egingo luke. Baina, alderantziz bebai, hau da, hizkuntza gure pentsakera eta gure kosmo ikuskera eraikiko luke eta baldintzatu bebai. Neurri baten. Kultura eta jakintza horretan bizitzaren arlo guztiak sartzen dira. Jakina, erlijioa, filosofia, mitoa, zientzia eta abar. Eta euskararen kasuan, are gehiago. Antzinatik omen dator eta bere transmisioa ahozkoa izan da, orain dela gutxi arte. Beraz, aipatu jakintzok gordetziko izan duten euskarria hizkuntza bera izan da. Hots, euskera bera, neurri handi baten, hori ere. Guazen orain guzti hau pizkatean aztertzera. Hainbat adituk esaten du hizkuntzak gure izaeran, lehen komentaratu duguna, eragina duela, eta logikoa da. Komunikatzeko egoera egokia bada, guregan ondorio egokiak izango ditu. Eta gure erantzuna horren aurrean egokia izango baita. Zentzu honetan, euskerak badu, hainbat ezaugarri, gure nortasunean eragina omen dutenak. Hemen dituzue adibide batzuk. Adibide asko da, baina, klaro, lagin batzuk baino ez ditugu ipini. Psikologian, komunikazio egokia izateko baikortasuna erabili behar dela esaten digute. Euskeraz, partikula bat daukagu, hori behin eta berriro gauzatuko lukena, bait partikula hain zuzen ere. Hasiko gara ba erroarekin, eta ba erroaren barruan bait partikula egongo litzateke. Eta hemen adibide batzuk daude, bi edo esango ditugu. Enaiz etxetik aterako zangoa bihurritu baitzait. Edo ez omen baita denborarik galtzeko horra zertarako etorri naizen. Konturatu zaitezte, hor amaieran, esaldi batzuk ezeztatu egiten dutela, eta hala ere bait sartzen dutela. Ez dugu uste hori kasualidadea izango da. Baina bait partikula hau ez du ematen bakarrik dagoenik. Zeren ba erroak berak ere beste adibide batzuk ematen dizkigu, baikortasunari lotuta. Batasun, elkartasun, adostasun eta harmoniarekin zerikusia dutelako. Baikortasuna adierazteko ba erroa hitz egiteko esaldi lokailua da. Eta hemen ikus dezakegu adibide bat. Esaten badugu ahoz, agertu zaun da, hori Bizkaian asko hitz egiten da, holan, ahoz egiten danean. Zer egotzezu onartu enbiar, ez da inolako pegarik gainbeste ipintzeko. Eta horrekin txisteak eta dana ateratzen dizkigute erdaldunek. Pues,
itzultzen da, eta hori sartzen dugu. Baina, guk uste dugu hori gure buruan baikortasunaren ideia sartzeko sartuta dagoela. Edo alderantziz, baikorra ginelako isladatu genuen hori euskera edo biak. Gero, badaukagu beste adibide batzuk ere, baikortasunari lotuta. Adibidez, bat egin, bat etorri. Esaten badugu, zurekin batera joango naiz hondartzara. Ez dugu esaten zurekin joango naiz hondartzara, gazteleraz bezala. Harekin bat egin zuen. Danok ulertzen dugu, zerbait. Zurekin bat nator. Ideia hauek ezarriko lituzkin gure buruan. Orain arte komentatutakoarekin bat etorriko litzateke, adibidez, ondorengo lirateke hitz hauek ere. Bakar, batu, bai, bake, bagi, eta hor daukazue baratza, kromletza, balazta, en fin, hor daukazue adibide batzuk. Honekin zer ikusi aukiko luke baita ere elkartzeko o barruragarria deitu diogu eta normalean gramatikan o hurbila deitzen zaio, deklinabideko o hurbila. Hau, lagunak esan beharrean lagunak esaten dugunean, ezta? Hemen ikusi behar dugu, zenbatze hutsarekin be, hitzak berak esaten digu bezala, zenbatze batze hutsarekin be jendea eta dena bildu egiten dugula. Eta batu. Ez gara solte eta aur geratzen, zenbatzerako. Bat egiten du. Gure baitan, erroaren bitartez ezartzen dugun ideia da gauza positiboa dela. Ona eta baikorra. Gainera, borobila itxi egiten dugu eta kopurua burutu. Eta gehituaz, borobilaren bidez, laurok bat egin. Esaten badugu, Arantxa, Itziar, Kepa eta laurok etorri gara. Orduan, guk uste dugu euskeraz bat egitea borobiltasuna lortzea dela. Psikologikoki, borobilaren barruan geratzen gara. Taldearen barruan. Beraz, babestuta. Horregatik esaten dugu laurok, eta ez laurak. Gauzak borobil, perfektu ateratzea, ona da, ez da? Ikus dezagun, zer esaten diguten Sales Santos Bera eta Itziar Madina Alguezabal, Comunidades sin Estado en la Montaña Vasca liburuan. Liburu honetan gauza askoren artean honako hau esaten digute. Llegados a este punto, y si tal como señalaba Mircea Eliade, todo simbolismo fue originalmente simbolismo religioso, pensamos poder probar que el símbolo religioso de los primitivos pueblos de la montaña vasca fue el círculo. Eliade considera que el círculo es símbolo sagrado del eterno retorno, de la eternidad, de lo infinito y de lo absoluto. Representa una apuesta por el porvenir, por aquello de que está hecho de repetición y no de diferencia, y que la tierra, el cielo y los dioses velarán para conseguir que eternamente retorne. El círculo, símbolo geométrico, es probablemente el más importante y el más difundido en multitud de civilizaciones. Su forma viene dada por la imagen del sol y la luna. Fue siempre considerado por todos los pueblos antiguos como la forma geométrica perfecta y para algunos era la imagen misma del ser supremo, del gran todo o del absoluto. Ikusten dugun moduan, gure o barruragarri honek bere garrantzia dauka, eta ez da kasualidadea o izatea eta borobila izatea, gure ustez. Eta beste ikuspuntu batzuetatik ere ikus daiteke. Adibidez, Andrés Ortiz Osesek bere Hermeneutika Cultural y Memorias Antropológicas liburuan esaten digu. El propio lenguaje éuskaro coexiste como sistema holográfico, tridimensional, en el que se observa un plural inclusivo y colectivo. O sea, hau, o hurbila, deklinabideko hurbila.
negacionismo frente al individualismo lingüístico moderno. Un tal carácter ritual del lenguaje recibe el nombre de psicología comunal. Tras la pasividad del euskera y su carácter asuntivo totalizador, subyace el alma colectiva del grupo, representado mitológicamente por Mari o Temis o conciencia comunal proyectada. Horregatik esaten ditugu adibidez, azaldu da gure Arantxa be, saltoka etorri zaigu, eta ez dugu esaten, azaldu da Arantxa be, saltoka etorri da, edo ez genduk esan behar, erderaren eraginagatik segurazki gero eta gehiagotan esango du. Gure amak esaten zuen hori, eta ez nire amak esaten zuen hori. Elkartzeko biribilaren ideologia. Guk hizkuntzan isladatuta ikusten duguna, beste batzuk Euskal Herriko sasoi bateko gizarte antolakuntzan ere ikusi dute. Adibidez, lehen aipatu dugun liburu horretan. Eta honako hau esaten digute. El primer para responder cómo pudieron ser las comunidades sin estado de la montaña vasca, cómo podrían haber funcionado, nos llevan hasta la provincia de Zuberoa, en el noreste de los Países Vascos, Euskal Herriak. Allí existió, hasta finales del siglo XX, una organización social comunitaria, basada en la ayuda mutua y que rechazaba el poder o la jerarquización. La analizó la antropóloga inglesa Sandra Ott en su libro tal. Hau duela gutxi mazuten telebistan, eta Sandra Ott honek ikasi zuen Zuberako euskera. Eta egon zan eurekin bizitzen luzaroan. Eta euskeraz. Eta oso lan bikaina egin omen zuen. Istu dut 77aren inguruan edo egin zuela. 1977aren inguruan. La descripción que Ott realizó de la sociedad pastoril del pueblo de Santagrassi nos ha permitido extrapolar hacia la existencia de una ideología del círculo. Por un lado, los habitantes de Santagrassi se consideran parte del ingurua, o círculo orográfico, oro dauka, orográfico, erderaz ere oro dauka barruan. O sea, totalizadorea da, oro. Euskeraz be, erderaz, gazteleraz be, hitz askok osatzen du puzle hau. Que rodea su pueblo montañés. El círculo orográfico que rodea su pueblo montañés. Por otro, basándose en la similitud del entorno, instauran una organización social completa en base al círculo y la alternancia. Ello crea una sociedad en la que no existe superioridad de ninguno de sus miembros sobre otro. El hombre y la mujer son esencialmente reconocidos distintos, pero tratados como iguales, de manera simétrica. Asimismo, tienen valores simétricos las personas y su entorno natural, la vivencia familiar y la chabola de pastores situada en la zona de transhumancia. Trataremos de probar que el símbolo circular resuena en sintonía con las leyendas, con los mitos y con los ritos que antaño regían, y de los que hoy día algunos aún se mantienen en la montaña vasca. Pensamos que la ideología del círculo nos permite caracterizar las sociedades vascas primitivas, anteriores a la cristianización y a la toma generalizada del poder. Beraiek ere la montaña vasca deitzen diote, bueno, irakurri liburua nahi baduzu. Oso errez irakurtzen da eta oso ondo dago. El mundo simbólico de la creencia primitiva en el círculo rechaza el conflicto. Hau ere importantea da. Bat egin komentatu dugu dela. Eta bat etorri adostasuna lortzeko. Pues este crea desunión y acarrea la destrucción de la comunidad. Vemos que para que existan creencias comunes es necesario que las personas conformen los conocimientos comunes citados por, está haciendo la auskatzen den, fundados sobre mitos y tabúes que hablan sobre ellos mismos, su comunidad y sobre el entorno en que viven. Es imprescindible el sentirse parte del círculo como lo hacen los habitantes de Santagrassi. Bueno, eta beste adibide bat, elkartzeko zuk eta biok.
beste adibide bat daukagu eta beste lehen aipatu duguna bezalakoa da. Baina hainkoan da ama eta biok joan gara adibidez. Honekin zer izan nahi dugu? Bi lagun izan da ere berdin gertatzen dela. Hori azpimarratu nahi dugu. Osea, ez dela beharrezko bi baino gehiago izatea. Bi izan dabe, bat egiten dugu. Zaten dugu ama eta biok. Eta gauza bera egiten dugu, zenbaketa egiten dugu, batuketa, hori esateaz bakarrik. Psikologikoki egiten dugu zenbaketa, batuketa, eta borobila itxi egiten dugu. Honek edukiko luke zerikusia elkar partikularekin, eta baita zenbakiekin ere. Hau aurrerago aztertuko. Elkartzeko ezetz biribilik ez ematea. Izan edo izanez, inor edo inorez, inoiz edo inoizez, inon edo inonez. Orain, ez dugu oso ondo erabiltzen euskeraz erderaren eraginaz, ez? Izena duen guztia bada, aitortzen dugu izena duen guztia badela, bai dela. Onerako edo txarrerako. Euskeraz, ez dago hitz jakin bat erderazko nadie edo nada esateko. Inorez esateko, inor izan beharra dago lehenengo. Bestela ez geniguke jakingo inorez dela. Beraz, beti baieztatzen dugu zerbait dagoela. Gustokoa bada edo ez bada. Azpimarratutako hitz hauetan ere gertatzen da. Bada edo ez bada, zeren erdarari begiratzen badiogu horrela ematen du baita, esaten dugu ez o no ez. Erdera aipatzen dugunean da, erderak ispiluana egiteko, gaztelera. Ezberdintasuna ispiluana egiteko. Baina kontutan eduki behar dugu euskeraz aurrizkia eramaten duela kasu bietan. Baieztatu egiten dugu da hori, hau da, izana bera. Orduan, erderaz, literalki, euskeraz moduan zango bagenu, esan beharko genu, si ez, y no, si ez. Osea, beti da zerbait. Dagoela edo ez dagoela, baina beti dago da zerbait. Osea, ukapenik, kasu, ezin da. Izango litzateke. Ukapen borobilik. Aitorpen implizitu honek ez digu lagatzen ezer deusestatzen, eta ondorioz, onartu behar dugu, nahi eta nahi ez. Pertsona dela, gauza bat dela edo dena delakoa. Lehen esan duguna. Erderaz posible bada esatea don nadie bat dela, euskeraz ezin da esan, zeren beti baita inor edo nor bait. Eta gainera bait errepikatzen dugu behin eta dara. Gero, beste. Bizikidetzarako berbak. Harreman, omen, ei, ote, ete, al, oi, elkar. Harreman hitza daukagu, hitz polit. Segurazki, honezkero jabetuta gaude denok, baina badazpada. Harreman hartu eta eman da, bizkaieraz hartu emona. Eta elkarren arteko konturen bat dagoenean, hitzak berak adierazten duen moduan, aipatu kontu honek parekotasun bat izan behar du printzipioz edo funtsean. Osea, harremana parekotasuna eduki behar du. Beti izango da, hartu eta eman. Igual badazpada lehenengo hartu, baina egun be bai. Horreka bat egon behar du. Harmonia, hitzabe euskerazko hartu emonetik datorrela komentatzen du gure Felizek. Gero dauzkagu omen da ei, omen ei bizkaieraz, gauza bera. Sozetaz hitz egiterakoan lekuko izan ez gara ausartzen gertatutakoa guri kontatu digutena ziurtatzera. Honek, partikula honek, erabiltzeak bihurtuko gintuzke euskaldunok zentzudun, zur eta arduratsuak. Eta segurenik horretarako da ausartuta.
Edo horretarako da sartuta, edo lehen komentatu duguna. Edo lakoa garelako sartu dugu hizkuntza, edo biak. Badaukagu baita ere, ote eta ete, zalantzazko partikula. Zalantzan jartzeko partikula, hori danok ulertzen dugu zer den. Eta behin eta berriro sartzen dugu, hitz egiten dugunean behin. Eta honek lagunduko liguke, jakina ikasprozesuan aurrera joaten, zalantzan jartzen baduzu, bultzatzen zaitu ikastera. Eta dogmatikoa ez izatera. Gero daukagu ahal partikula galdetzeko. Hori ere gauza bera. Galdera indartzeko, galderari garrantzi handia emateko. Eta ikasprozesuan laguntzeko baita. Ohiturazko partikula. Ohiturari garrantzia emateko. Beti ere, ohiturek transmititzen duten jakintza eta eskarmentua kontutan hartuta. Eta badago gure ustez tradizioa zaindu beharra. Arrazoi sakonen batengatik tradizioa zaindu beharra dago. Eta gure ustez, partikula dago sartuta, ohituraren partikula hori dago sartuta, behin eta berriro gogorarazteko ohiturari jarraitu behar digula. Eta honekin lotuta daukagu legea betetzearena ere, badakigu, euskeraz ohitura lege bihurtzen dela. Baieztatu egiten du esandakoa, eta legeak ohituretan oinarrituta daudela, geroago aztertuko dugu. Bueno, elkar aztertuko dugu, orain? Bai. Bale. Elkar lan, elkartasun, elkarri, elkargune, elkartu, elkarrekin. Hitz hau oso bitxia iruditzen zaigu, eta iruditzen zaigu ere, esan dugun guztia, hitz honetan isladatzen dela. Da lagun bat baino gehiago badago sortzen den zerbait. Se tratatzen da sujeto modu bat. Osea, elkarri esan, elkarren alde, elkarri ikusi, elkarrekin joan. Osea, identitate propioa daukala ematen du. Izaki gisa deklinatzen da. Hirugarren pertsona nahi zuzen ere. Erderatik itzuli nahi badugu ezin dugu. Zeren mutuo moduan itzultzen da. Eta honek norabide biko zentzua dauka. Ni zure gana eta zu nire gana. Edo nik zuri eta edo zuk niri, adibidez. Elkarren ondoan eseten badugu, ez doa inoren gana, inor ez dago inoren menpe. Elkarren ondoan erabiltzen dugunean, denok gaude maila berean, maila berdinean, puntu berdinean. Gazteleraz ez bezala esan nahi duzu, ezta? Bai. Gaztelerazkoa bada bidirezionala, elkarrekin baldin bagaude, elkarrekin sortzen dugun horrekin gaude, ez? Elkarren ondoan, ez gara ni, zu edo ura. Elkar gara, gu sortzen dugulako elkar. Guk, barkatu. Hau dela eta aipatutako Comunidades sin Estado en la Montaña Vasca liburuan honako hau esaten digute. Kropotkin ya los puso de manera más prosaica en el apoyo mutuo. El individuo no sabría vivir en su entorno natural sin la solidaridad comunitaria. Y esta se manifiesta desde los siglos de los siglos en la montaña vasca, en forma de relaciones sociales cuya reciprocidad, erderazkoan esaterakoan reciprocidad esaten da, es fundamental. La ayuda entre el lehen auzoa o primeros vecinos que acompaña el leitmotiv de gaur zuri, bihar neri, hoy por ti, mañana por mí. Lehen esan dutena, ez? Denaren adierazpen honek ez du guztiz ematen elkarren zentzua. Esaten du hoy por ti, mañana por mí, baina guk elkarra aipatzen dugu, sortzen den hori, ez? Hain zuzen ere, erderaz ez dago lako, ez da ulertzen, erderaz ez dago lako hitzik elkarren daukan esan nahi guzti hori adierazteko. Ez dakigu gainontzeko hizkuntzetan horrelakorik badagoen, ala ez.
guri oso bitxia eta esanguratsua iruditzen zaigu kasua. Hala ere, adibide hau aurkitu dugu antzinako zibilizazio baten hizkuntza. Eta irakurri bai. La morfología de los verbos urritas es muy compleja. Algunos sufijos son an, acusativo, an, probablemente causativo. O causativo, barkatu. Iuka, reciprocidad. Gainera, nahiko, antza handia dauka, gure elkarrekin. Horregatik ipinidu, lagen gisa, iruditu zaigu, reciprocidadari buruz hitz egiten dute, eta ukar esaten dute, eta iruditu zaigu elkarren atzeko azala. Urritak. Hori hor Babilonia edo Sumeria aldean edo zeuazen bere garaian. Felixek jakiko dago. Hortik ibiltzen data. Eufrazes garaiko. Elkarren arteko zerbaitekin eta hirugarren pertsona kontu horrekin ere adibide bat dakagu. Niri iruditzen zaite, hori nik hausnartutako gauza bat da. Baina hori bi edo pertsona gehiagoen arteko sortzen den espiritu moduko hau edo ez dakik gustatzen. Alma, gu pentsatzen dugu dela alma sozial hori ume txikiek bere lehenengo berbekin hasten direnean euren burua izan datzeko elkarrekin gertatzen den moduan itxen eta gainontzeko guztiok eurei buruz ari garenean hirugarren pertsona dihardugu. Zuzenean izendatu barik, esaten dugu umia, nun dago umia? Eta berak umiak erantzuterakoan ez du esaten ni hemen nagoz. Umia dago, holan esaten da. Orduan, nik pentsatzen dut, izan daitekela, bere buruaren kontzientzia ez den bitartean, hirugarren pertsonan izairatzen duela bere burua eta guk ere, ikusten dugula oraindikan bere pertsonalidadea garatzen ez duen bitartean beste bien arteko edo gainontzeko guztiena da dela. Eta gero bere nortasuna finkotzen dauenean bere buruaz hasten dela norberaz hitz egiten. Orduan, parekotasun bat ikusten dugu. Elkarrekin zeukiko lukela. Eta, elkarrek buru belarri sartzen gaitu auzolanen elkar hitzonek munduan. Euskaldunokin zerikusi estua duen lan egiteko modu horrekin, bat egite horrekin. Gero, beste liburu baten, Carpentierren liburu baten, Los gigantes y el misterio de los orígenes, honako hau esaten dozu. ¿Quién era Osiris? No lo sabemos con exactitud. Se le tenía por un dios, pero nosotros tenemos un modo latino de concebir a un dios que probablemente no significaba nada para los egipcios. Era él quien acogía a los muertos y les mostraba el camino de las islas bienaventuradas hacia el occidente, tras haberlos pisados. Por otra parte, acompañaba también a ciertos vivos portadores del Osiris y asimilados a este. O sea, el Osiris como tal era Osiris, pero era portador del Osiris, ¿no? En el caso del faraón, y por ser este Osiris o portador del Osiris, estaba habilitado para dirigir al pueblo egipcio. Me gustaría aventurar una hipótesis que es al propio tiempo una explicación. ¿No sería el fenómeno Osiris una forma superior de gregarismo? Barkatu. Gure oso dauka Osirisek. Así era. Esto exige algunas aclaraciones. Empecemos por la base. Un animal solo, solitario, es un individuo que tiene unas cualidades propias, cualesquiera que sean. Cuando los animales se agrupan y forman una horda, manada o clan, se produce el fenómeno denominado gregarismo, y que parece puramente instintivo. Se crea una entidad, rebaño, horda o clan, que integra a cada animal como a una célula de esta nueva entidad. La manada reacciona como manada y no por cada uno de los individuos aislados. No existe ya el miedo de los animales, la cólera de los animales.
sino el miedo y la cólera de la manada. El instinto gregario aventaja al individual. Los hindúes dicen que se desarrolla un alma clan y los ocultistas un egregore. La palabra es, desde luego, más erudita, pero equivale a lo mismo y expresa la formación de la entidad clan. Baina, ez horregatik uste dugu elkar eta bakar berdin eraikita daudela, edo, osea, antzera eraikita daudela. Bata elkar bada, bestea bakar da. Eta horregaitik gu hitza, gogoaren, espirituaren, hitzaren go erroarekin egongo litzateke lotuta. Baita ere, pentsatzen dugu ingelesezko hitz gut, okut ez got. Got eta gut ere bai. Eta gut ere, ona. Eta goiarekin eta abar, osea, lotura bat daukatela. Go hori, go espiritu. Eta adibide gehiago dago, baina, bueno, adibide gehiago ez ipintzagatik, adibide asko dago. Eta jarraitzen dugu. La iluminación en el hinduismo se considera como la unión de la persona con todo el universo. Es decir, el sujeto que experimenta la iluminación se percibe a sí mismo como una parte integrante y no separado del resto de la existencia. Ya que para el hinduismo místico todo es uno, no existe la dualidad, ni siquiera entre Dios y los hombres. Iluminación es darse cuenta de que estamos unidos a la divinidad y por lo tanto a toda su creación. O sea, elkarrek adieraziko luke esan dugun guztia. Batze hau, eta gu, eta hor ikusten ditugu, aipatu ditugu loturak. Eta iruditzen zaigu, ari hori jarraituta daudela loturak. Eta jarratuko dut nik? Bale. Bizikidetzarako berbak, ondo esan, musutruk, lagun, legea egin, zintzo. Ondo esan, inor ondo tratatu duzun adierazteko erabiltzen da. Ondo esateak, ondo tratatzearekin lotuta dago noski. Hau da, danok igual ez dugu ezagutuko, baina zuk ondo ezagutuko duzu hau, zezu herrigoti aldean, zuk. Erabiltzen dute hau, ondo ezagutzut, ondo tratau zaitute galdetzen. Zena, ondo ezagutzut, besteleko batzutan ez da erabiltzen. Musutruk, amore eman. Esateko modu hauek sensazio onak, maitagarriak sortarazten dituzte. Gizakiontzat askotan korapilotsuak izaten diren musutruk aritzea eta amore ematea, honela, maitasunarekin lotuta bigundu egingo lirateke. Oso esateko modu baikorrak eta poetikoak direla esango genuke. Mezu hau hizkuntzan erroturik dagoen neurrian, horrela ulertzera bideratzen gaituela. Lagun hitza. Lagun hitzak gazteleratik aztertzen badugu esan nahi du individuo, persona, amigo. Osea, horrela itzultzen da. Gaztelera da. Osea, gure lagun gazteleraz da individuo, persona eta amigo. Eta ayudante. Hori da, eta ayudante. Hori da, bai. Compañero ere bai. Compañero ere bai. Honek esan nahi du, gure mundu ikuskeran, hau da, euskeraz, dana garela hasiera baten bintzat, besterik adierazi ezean lagunak eta adizkideak. Beraz oso aztiko modu baikorra, ezta? Pertsona garen aldetik. Hau, izango litzateke orduan, harremanak hasteko modu egokia. Erru gabetasun presunzioa, esango genuke. Hau, ez da txantxetako kontua zere justiziaren oinarria baita, eta euskerak ez du honen esanahia auzietara bakarrik murrizten. Egunerokotasunean erabiltzen du eta. Askotan entzuten dugu, zema gara kantan bezala. Eta aprobetxatu nahi dugu zema lagun gara eren erabilera eskatzeko. Jente asko kizan. Nahiago du esan, oso erren geratzen bazaio zema gara esaten da. Bueno, bildur barik, zema lagun gara.
Guk euskaldunok beti izan dugu horrela eta jende asko jarraitzen du oraindik esaten, baina beste jende asko ez. Legea egin. Igual batzuri irutuko zai hau dena oso naifa dela, ez da? Baina guk uste dugu horretara jo behar. Gauzak eta ozen moduan egonda. Zer gaitak izan dira beti horrela. Eta hoin galtzen ari gara, kutsatuta gaudelako. Eta erderen eraginez jakin. Eta garatzen dut, presio handia dela. Bueno, legea egin. Eguneroko edo ohiturazko egin beharrak bete. Izango litzateke legea egin, erantzun gizonezkoak. Norberari dagokiona behintzat eta egin beharrekoa egin. Eta gero-gerokoak. Lagundu egingo liguke arduradunak izaten eta gauzak behar dan bezala egiten. Hoi partikularekin ere eukiko luke lotura beraz. Bizkaieraz asko erabiltzen da hitz egiterakoan. Adibidez, behar dan legez, behar dan bezala, esateko. Legezen beste izan nahi bat, zerbait egiazkoa dela, da legezkoa dela. Hortaz aparte legea hitzak ere maitasuna eta respetua adierazten du. Legetsua izatea, maitakorra izatea. Eta uste dut beste esan nahi batzuk ere badauzkala. Hemen daukazue adibide bat. Zintzo. Euskaldunok garrantzi handia ematen diogu zintzotasunari. Zin egitearekin lotzen da, edo lotzen dugu, eta egiarekin. Baita emandako hitzarekin ere. Horregatik kontratuak sinatu egiten dira. Comunidades sin estado en la montaña vasca esaten digute zeozer honekin zer ikusia daukala. Zeozer ikusia daukan zerbait, eta orduan aipatu gendu. Se instaura entonces un clima de confianza real, en el que las palabras adquieren un peso particular. Hitza hitz a la jendea pitch. Hitza hitz a la jendea hitz. Anuncia la sentencia vasca. La palabra es la palabra o la gente es mala. Recordemos que la diosa Mari no soporta el faltar a la palabra. Por lo tanto, el pensamiento vasco antiguo no usaba contratos, ni papeles, ni certificados, e incluso en el seno de instancias deliberativas como el Batzarre no se levantaban actas. Zenbakiak. Bale, ikusi dugu euskara, orain arte ikusi duguna da eragina komunikazio mailan daukala. Baina esan dugu nola bere transmisioa orala izan denez, seguruenik zantzuak ikusten ditugu, agian beste arlo batzutan be islatuta dagoela eta baduela informazioa beste gai batzutan. Eta hemen ipini dugu eredu bat, ikusi duguna da, eruditzen zaigula, matematikan zer ikusia. Orduan, zer gertatzen da zenbakiarekin? Orduan, lehenengo pizkat historia bat egiteko nola aiego garen ondorionetara, piniko dugu bideo bat. En gran medida las lenguas evolucionan como lo hacen las especies. Mark Peigel. Existe una palabra en inglés para designar dos objetos. Dos objetos. Si yo digo two, tú me dirás dos. Un italiano dirá due. Due. Un alemán dirá zwei. César en la antigua Roma hubiera dicho duo. Un hablante de hindi dice do. Un hablante de Punjabi dice do. Un griego dice dúo. Y podemos apreciar que todos estos sonidos son muy parecidos, ¿verdad? Y resulta que todas las lenguas indoeuropeas, incluido el español, el italiano, el portugués, el francés, y las lenguas germánicas como el inglés, el noruego, y las lenguas de origen escandinavo, y las lenguas de Checoslovaquia, Rusia, hasta la India, todas son lenguas relacionadas. Lo podemos observar en el uso de la palabra que designa dos objetos. Que es la misma. Todos utilizamos un sonido relacionado. La excepción, pensaba yo ahora, es el euskera, ¿no?
Sí, muchos piensan que los vascos eran cazadores-recolectores que vivían en Europa antes de que llegaran los granjeros indoeuropeos, por lo que su lengua es inclasificable, nadie sabe dónde colocarla. Increíble, ¿eh? Probablemente se deba a que su lengua se remonta a alguna lengua hablada en Europa hace 20.000 años, mientras que todas esas lenguas indoeuropeas se remontan a una lengua común hablada hace 8 o 9.000 años. Bueno, baieztapen hau egin zuten momentuan, pentsatu nuen, hau ez zela erabat horrela. Aipatzen ari ziren beste hizkuntzetako zenbakiak, gure euskerazko zu pertsona izen ordain modukoak zirelako, eta burura etorri zitzaidan, nola zenbatzen genuen txikitako jolasetan, norberatik hasita eta beste lagunekin jarraituz. Ni, zu, ura. Ni eta zu, horiek oso berdina dira, uno eta dos, antza handia daukate. Iruditu zitzaidan agian, hori izango zela hasierako kontatzeko era. Ondorioz pentsatu nuen, agian eredu hori euskeran, pertsona izen ordain bezala geratuko zela, hau da hasierako era horretan, eta gainontzeko hizkuntzetan pertsona izen ordain eta zenbaki moduan. Eta kuadro hauetan ikusten dut. Gaztelaniaz, izen ordain horietan, mi, tu, portugues me, uti, moa, frantzesez, tu, italiano mio, tu, aleman mein, du, mai, ju, inglesez, eta arabieraz ere, anna, za eta antzi. Hemen arabieraz, euskeraz moduan gertatzen da gainera, andrazko endako eta gizonezko endako bereiztu egiten da. Eta euskeran, ni eta zu. Hau, honek dauka lotura baita ere Felixek... Bai, Felix Zubiaga bere lanetan aipatzen dituen arketipoen arabera honako hauek N eta M lehenengo arketipoa izango lirateke eta T bigarrena. Eta horrekin ikusten dugu daukatela lotura. Lehenengo ni eta zu. Eta kuadro horietan ikusten da, ez? Izen ordainen kuadroa, goian eta behian zenbakiena. Eta zenbakienetan euskera bat eta bi azaltzen dira bakarrik dira. Izen ordaina norbaitek ez badakigu dira pronombreak, gaztelerazko pronombreak, pronombre personal. Geroago irakurri nuen liburu baten, esaten zuten, nola megalitoen garaian harritxar multzo haiek atzatu eta zutitzeko unitate jakin bat erabili zutela, jarda megalitikoa, izenekoa. Eta hau frogatzen saiatu ziren. Unitate hori oinarri hartuta, neurketa sistema oso bat asmatu omen zen eta bere aztarnak gaurdaino irango zuten, itxuetan. Hori ikusi nuenean, nola eraiki zuten, sistema metrikoa ere horrela osatzen da. Dago neurri unitate bat, basiko, oinarrizko neurri, eta horren arabera osatzen dira gainontzeko neurri guztiak. Bai pisuarenak eta volumenarenak eta danak. Eta honako hau pentsatu nuen. Antzinako euskaldunak ere neurtzeko sistema bat edukiko zutela eta euren zenbakien izenen esan nahia zerikusia izango zuela horrekin. Eta hau da nire proposamena. Batak puntua esango nahiko luke, unitatea. Edozein unitate multzoa. Eta bat hori soinu batekin lotzen dut, hau da pulsazio batekin. Unitate multzo? Izan daiteke gauza bat. Conjunto de cosas, pero que se convierten en una. En una cosa. Bai. Eta hori,
ze gero, adibidez, denbora neurtzeko ere, pultsuekin neurtzen. Orduan, horrekin lotzen dugu. Bat soinu hori horrekin lotzen dugu. Une batekin. Eta funtzio hau betetzen duten zenbait hitzik beren izenean bata daukat. Bakar, batu, esan dugun multzo hori osatzeko, batasun, batzar, erderaz ere badaude adibideak. Bataion, bateria, batiburrillo, nik ez dakiz etimologia emango dioten, baina kasualidadez bata. Eta gero, barru ere, barru izango litzake unea, ez? Gauza bat sartzeko unea, ontzi gisa, kontenedore gisa. Eta hori batari dagokien. Bale, bai. Gero, biak izango litzake dimentsio lineala. Biak lotuko luke puntu batetik doian bide bat. Puntu batetik bestera. Bai, bestera doian bidea. Eta adieraziko luke luzera dimentsio. Eta hori adierazteko ere, ikusten dugu gure hizkuntzan badaudela hitzak, adibidez, bide, ibili, ibiltzea, leku batetik bestera jun, bidaia, bidali, bidazo da arroio, errekak ere, bide batetik bestera joteko badia, bilatu, bihurtu, bildu ere da gauza jasotzea, ez? Eta bida ere, bida bizitza, erderazko bida da ere jaiotzetik hiltzeraino doan bide bat ze da jarraipen egiten den bizitzen den zerbait, ez? Hortaz aparte, biaren esan nahia izango litzak ere errepikatzeko, gauzak errepikatzeko. Berbir. Eta hiruak volumena adieraziko luke. Hau da, dimentsio tridimensionala. Luzera, zabalera eta altuera. Beraz, irudia. Eta irudia hitzak hiru dauka bere barnean. Orduan, adibideak, irudimena, irudi bat osatzen dugu, hiru hitzarekin irudi hori egiten dugu, ez? Konstrukzio, volumena, hau da, volumena, lehen esan dut. Irun badakizu edala tejer, irua. Irigintza, iria, adanak eraikitzearekin. Eta gazteleraz ere badaude adibideak, ilusioa, adibidez. Bai, ilusioa da guk iru edikatzen dugun zerbait. Ze badakigu lege fonetikoen arabera erre ele idurtu aldela. Eta laua izango litzake, gu badakigu, laua dala bi biderbin. Baina, kasu honetan, ez litzateke izango matematikan egiten den operazioa guk ezautzen dugun moduan. Nik ulertzen dut hori, izango litzakela dimentsio lineala, lehen esan duguna da labia, bider dimentsio lineala emango zuen azalera. Eta kasu honetan, hitz pila da. Eta danak zer ikusi izaten dute hori, arearekin, lautadare, lauak diren gauzekin. Lautada, laska, apala, azala, lasai, eta erderaz ere gertatzen da, plaza, plano, llano, plato, pala, labar, eta palma ere da, baina, hitz asko
ematen dute izan zuzuen. Zergatik da bosta borobila esfera? Atzamarrekin kontatzen badugu, eta lehen komentatu duguna egiten badugu, kontatzen dugu, eta bortzera hartzen garenean zikloa amaitzen da, eta batekin batzen da. Orduan, bortzak, borobila egiten da. Hitzak berak esaten du. Borobil, adibide. Borobila, oboa gauzatzen da. Oboa ere, gainera, hitzak ematen digu informazioa, eta badauzkagu adibide gisa, epini dugu borobil, bola, bolo, erderazko bollo, boka, eta bortzekin lotuta. Eta hitz egiten zaigu zikloa. Gero, antzina, bat, bir, hiru, lau, bortz esaten omen zen. Eta gure iritziz, erre hori eragilea izango litzatik. Batean erlegoke eta besteatan bai. Zen beste hauek funtzio geometriko bat betetzeko erabiltzen lirateke. Eta, Arrezkero, hau irakurri genuen eta iruditu zitzaigun ez gindoa zela bide txarretik. Zeren tipo honek, René Guénonek, esaten du, ha escrito extensamente acerca de la desconexión en los tiempos modernos entre los principios metafísicos primordiales y lo que él llama ciencias profanas. La mayor parte de estas ciencias, incluso en la medida en que todavía corresponden a alguna realidad, representan no más que simples residuos degradados de algunas de las antiguas ciencias tradicionales. Guénon explica que los números han perdido su significado real. Afirma que nuestros contemporáneos son ignorantes de lo que realmente son los números y entienden los números solo en su sentido estrictamente cuantitativo, reduciendo el número de cálculos en el sentido más estricto de la palabra, es decir, a una mera colección de procedimientos más o menos artificiales que, en definitiva, solo son valiosos con respecto a las aplicaciones prácticas a las que dan lugar. Y según Guénon, solo la forma geométrica, hau da, euskerak isladatzen diguna, puede legítimamente considerarse que constituye el verdadero cuerpo de un número. Euskerak esaten diguna da honek benetakotzat ematen duena. Esto está en acuerdo con el hecho de que toda realización necesariamente implica una espacialización. La ciencia, que es exclusivamente cuantitativa, se distancia cada vez más de la realidad. Nota de Susan Ferguson. Horregatik jarri dugu. Iruditu zitzaigun, euskeran ikusten genuen geometria hori, numero hauetan ikusten genuen geometria, tipo honek garrantzia ematen zion, eta gainera iruditzen zitzaion deskonexioarekin zeukala. Gaur egungo realitatearekiko daukagun deskonexioarekin zeukala zer ikusia. Berehala amaituko dugu. Zantzu bat besterik ez da, baina, esan dugu. Gero, Andrés Ortiz Osesek ere lehen aipatu dugun liburuan esaten digu. Ver el mundo mitológicamente parece querer decir verlo científicamente, mas no es así, como ha mostrado la hermenéutica gnóstica de Eranos y más en concreto G. Durán. No solamente se está tratando de reinterpretar la física a partir de modelos mitológicos clásicos, sino que la propia ciencia está echando mano actualmente por encima de las viejas categorías filosófico-mecánicas o racionalistas de las construcciones míticas. Tal es el paradójico y relevante caso de la concepción actualizada por las ciencias de las categorías de espacio y tiempo, reinterpretadas científicamente tal y como lo hiciera la arcaica mitología, al concebir el espacio ecobiológicamente y el tiempo cualitativamente como reversible. Eta amaitzeko. Aditza azkenean jartzea. Euskerazko perpausa batean, aditzak adierazten digun akzioa jakin aurretik, egoeraren elementu guztiak zeintzuk diren ezagutzera behartuta gaude. Era horretan, mezu hartzailearen arreta amaiera arte izatea lortzen dugu.
gure hizkuntza, lortzen du gure hizkuntza. Hau da, informazio guztia eduki arte. Beraz, euskara egiaren alde jotzen du, bere egituran. Ondorioak atera aurretik behintzat. Esan dugun moduan, elementu guztiak ezagutzera behartzen gaitu. Baina, baita informazioa igortzen duenari, behar den arreta izanez, merezi duen begirunea ematera. Euskara bere mito guztiekin batera garatu da eta ez da kasualitatea izango gure marik gezurrik onartu ez izatea. Beraz, euskarak aztertu dituen kontuekin eta oraingo honekin batera zuzenak izaten laguntzen gaitu. Harreman ona izateko gure damarekin.